Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko saiora. Gaurkoan, Amaiur Feliu ostalaria izango dugu hemen gurekin. Eta gero, administrazioan euskaraz taldeko Joseba Otano ere etorriko da. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Gaurko komunikabideen azalak ikus ditzagun. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak fiskalak iaz sexu delituengatik adingabei egindako 45 salaketa ikertu zituela azpimarratzen du. 2018koen hirukoitza. Argazkian, ezpata dantza maskararekin nola dantzatu zuten ageri da. Gainera, koronavirusaren ondorioz, Nafarroak 3 heriotza eta 15 ingresu berri izan dituela nabarmentzen du. Futbolean, bestalde, Kaieri argentinarra aurrelarientzako errefortzua dela aipatzen du. Kirolekin jarraituz, Nafarroako atletismoarentzat estatuko txapelketetan 11 dominako errekorra izan dela jakinarazten du. Eta bukatzeko, Pogacar eta Rogbal esloveniarrak turreko nagusiak direla jasotzen du Notiziasek gaurko azalean. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dioenez, Nafarroak 3 heriotza gehiago izan ditu koronavirusak jota, eta guztira 545 heriotza pandemia hasi zenetik. Argazkian, bilatzaile baten azalean jarriko direla iragartzen du. Horretaz gain, Altsasun, 300 pertsonako festa bat desegitera joandako poliziei eraso egin dietela aipatzen du egunkari honek azalean. Baita, gai aldatuz, Nafarroan babesgabeko 1300 adingabe ez direla familiekin bizi ere. Futbolean, Kaieri utzita iritsi dela jakinarazten du, aitzinaldiarentzako kosturik gabe. Eta azkenik, kulturan, zinema aretoak pandemiak eraldatutako gunea direla aipatzen du. Gararekin jarraituko dugu. Argazkiaren bidez, Kontxako festa Hondarribian eta Orion izan dela jakinarazten du. Bestalde, albiste nagusia, 7 kasutik 6 ez direla lehenengo olatuak detektatzen da. Eta amaitzeko, Grezia errefuxiatuak beste Moria batera mugitzen hasi direla nabarmentzen du komunikabide honek. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, botila festa egiteagatik 42 lagun salatu dituztela da. Gainera, gurasoek Amaiur ikastola COVID-19 kasu baten ondoren babesgabe dagoela salatu dutela ere jasotzen du komunikabide honek. Eta azkenik, azken orduetan COVID-19arekin 3 pertsona zendu direla azpimarratzen du. Udalerrietako albisteak ikustera pasa gaitezen. Barainainekin hasiko gara. Asteburu honetan, irailaren 18-tik 20 ospatuko da 26. titere jaialdia. Eta COVID-19aren aurkako segurtasun protokoloari jarraiki, sarrerak aldez aurretik hartu beharko dira Barainain auditorioaren aplikazioaren bidez. Ostiralean arratsaldeko 6etan hasiko da jaialdia euskarazko krusoa ikuskizunarekin. Ondoren, 7:30 La muerte de Don Cristobal eskainiko dute gaztelaniaz. Larun batean, beste 2 ikuskizun egonen dira, bata goizeko 11:12 eta ordu batetan eta bestea arratsaldeko 7etan. Eta azkenik, jaialdiari amaiera emango zaio igandean goizeko 12etan, retailando ikuskizunarekin. Gai aldatuz, ostiral honetan ere, txana bertso sariketa ospatuko da 7etan erabilera anitzeko aretoan. Gainera, honekin lotuta, bertso eskolan izen emateko epea zabalik dela jakinarazi dute. Izen ematea telematikoki egin beharko da, irailaren 7tik 27 bitarteko epean. Gutxienez, 4 lagunek eman beharko dute izena talde bat osatzeko. Ordutegia moldatzeko aukera ematen duten taldeetan izena emandako ikasleekin batera adostuko da behin betiko ordutegia, behin izen emate epea bukatuta. Ordutegia finkatu ostean, ikasleek berretsi beharko dute izen ematea, urriaren 2 arte, emailez edo telefonoz, eta eskolak urriaren 5ean abiatuko dira. Ikasturteko matrikularen kobraketa 2 kuotetan egingo da, urrian eta otsailean, helbideraketa bitartez. Osasun egoera dela eta, une batetik aurrera ezingo balitz aurrez aurreko eskolarik eman, eskola telematikoak eskainiko zaizkie ikaslei, eta hala nahi ez duenari kobratutakoa itzuliko zaio, galdutakoaren proportzio berean. Ikasturte osoko kuota 80 eurokoa izango da aurrentzat eta 140 eurokoa helduentzat.
Horretaz gain, Barainainen ere, Sahatz Euskaltegiak matrikulazio kanpaina abiatu du 50%ko diru laguntza minimoarekin. Barainaingo IKA Euskaltegiak 43 urteko ibilera izan duena matrikulazio kanpainari ekin dio, euskararen ikaskuntzarako laguntza publikoez hornituta izango dena gainera. Eskolek ordutegi irekia dute goizeko 7:00 gaueko 10:00 bitarte, interesatutakoen beharretara egokitzen direnak. Eta abiatze mailako ikastaroetatik ega C1aren prestaketarainoko mailak eskaintzen dituzte, sakontze klase ez gain. Gainera, koronabirusa dela eta euskaltegiak beharrezkoak diren neurri guztiak hartu ditu, bertatik bertarako klasei dagokienean, baita telematikoki eman beharko balira ere. Barainaingo udaletxeko diru laguntzak matrikularen 50% bermatzen dizu, 100% iritsi ahal izanik errentaren arabera, eta laguntza hauei, Nafarroako gobernuak eskaintzen duen 120 edo 130 euroko laguntza gehitzen ahal zaizkie. Eskaerak Barainaingo udalaren erregistro orokorrean edo erregistro elektronikoan aurkeztu behar dira urriaren 1-tik 30-era. Antsoainen, udalak eta herriko entitate desberdinek Antsoaingo biztanleei deia egin diete, bertan behera geratu diren jai garaia dela eta arduraz jokatzeko eskatuz. Bestalde, bihar, Birritx, Porrotx eta Marimototxen bizi-dantza ikuskizuna egonen da Antsoaingo antzokian. 2 emanaldi egonen dira, lehenengoa 4:00 eta bigarrena 7:00, eta sarrerek 4 euroko prezioa dute. Horretaz gain, larunbatean, Puro Relajoren kontzertua egonen da arratsaldeko 7:00 antzokian, eta sarrerek 7 euroko kostua izanen dute. Iruñarekin bukatuko dugu. Iruñeko udalak behar duten herritarren eskura jarriko ditu laguntza teknikorako 3 gune, eta horietan laguntza emanen da Pamplonap bonuak erosi eta erabiltzeko. Iruñeko 430 establezimendu baino gehiagotan, erosketak 130%ko deskontuarekin erosteko aukera ematen duten bonuak. Zerbitzua gaurtik aurrera egonen da martxan, goizeko 10:00-tik ordu batetara bitarte, Jus Larrotxa Zibiboxean, Iturramako Zibiboxean eta Kondestable Zibiboxean. Informaziorako eta laguntza teknikorako gune horiek martxan jartzearen xedea da deskontu bonuak herritar guztiendako irisgarriago egitea, eta honen bidez teknologia berriekin ohituta ez dauden pertsona horiek ere erabiltzeko aukera emanen da. Zerbitzuak honako funtzionamendu hau du. Aholkulari eta ekipo tekniko bat egonen dira, eta bertatik bonuak erosten ahalko dira, modu telematikoan, edozein gailu pribatutik egin daitekeen modu berean. Bonuak erosteko online plataformaren bidez egin beharko dira. Horregatik, arreta guneetan ezin izanen da eskudirutan ordaindu eta ez da datafonorik egonen. Pamplona bonuak webgunean eros daitezke, 14 euroan, eta 20 euroko erosketak egiteko aukera ematen dute. Salgai egonen dira irailaren 30 arte eta erosten diren unetik urriaren 17 arte trukatu ahalko dira. Erosketak diruz laguntzen dute, 130ean, negozioetarako inolako kosturik ekarri gabe. 6 euroko aldea, 20 euro eta bonuak balio dituen 14 euroren artekoa, Iruñeko udalak bonua zein establezimendutan trukatu eta horri emanen dio. Ekimen hau martxan jartzearen xedea da, merkataritza, ostalaritza eta zerbitzuetako establezimenduetan kontsumoa suspertzea. Saltzaileen mozkina murriztu gabe. Horrela, COVID-19 osasun krisiak gogor jo duen sektorea suspertu nahi da. Horretaz gain, jakinarazi dutenez, Iruñeko udaleko hezkuntza, herritarren partaidetza eta gazteriako alorrak partaidetzako udal araudian sartutako 2 prozesu abiatu ditu pasaden astean. Astelenean, kultura aniztasunaren foroa egin zen aurrez aurre, eta ostegunean, aurrez aurre baita ere lan mahai bat Iruñean ordezkaritza duten eskualde etxeekin. Hilaren 23an gainera, gazteriaren mahaia eginen da, eta urritik aurrera auzo eztabaidagunei ere hasiera emanen zaie. Azkenik, asteburu honetan, ostiral arratsaldean hasita, Nafarroako 5. azoka ekologikoa ospatuko da autobus geltoki zaharrean. Ekoizleen postu ez gain, bestelako jarduerak ere egonen dira, hala nola musika, hitzaldiak, haurren txokoa eta bar. Ikusitzagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur bero handia egingo du. Temperatura maksimoak pare bat gradu jaitsi daitezkeen arren oso altuak izango dira. Puntu askotan 35 graduren bueltan ibiliko dira. Aipatzekoa da eguneko temperatura minimoak azken orduetan neurtuko direla. Goizeko lehen orduetan hegohaizea bizi ibiliko baita.
arratsaldean kostaldean haizeak mendebal ipar-mendebaldera egingo du. Goizean goiz, zerua garbi egongo da, baina goiza aurrera joan ahala erdimailako hodeiak eta goi-hodeiak ugarituz joango dira, eta arratsalde gau partean zerua hodeitsuago egongo da. Bihar, asteartean, giro nahasiagoa izango dugu. Zerua tarteka hodeitsu egongo da, hogei ugarirekin, eta noizbehinka zaparrada txikiren bat edo beste egin dezake, bereziki goizaldean eta goizean goiz. Goizean hegoaldeko haizea ibiliko da, baina arratsaldean iparraldera egingo du lurralde osoan. Temperatura jaitsi egingo da, baina bero egiten jarraituko du. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ikusitzagun gaurko efemerideak. Duela egun urte, 1920ko abuztuaren 14ean Mario Benedetti uruguaitar idazlea jaio zen. Gainera, gaurko egunez ere, 1982an Grace Kelly estatubatuar aktorea, dantzaria eta abeslaria Monakoko printzesa hil zen. Gainera, urte bat beranduago, 1983ko abuztuaren 14ean Amy Winehouse Britaniar abeslari eta konpositorea jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez duela 15 urte, 2005ean Robert Wise estatubatuar zinema zuzendari, ekoizle eta editorea hil zen. Orain, Amaiur Feliu ostalaria dugu hemen gurekin. Kaixo, Amaiur. Kaixo, egunon. Zer moduz? Ongi, oso gustela. Konfinatuta ginenean ere zurekin hitz egin genuen, ez? Eta kontatu zen egun pixka bat nola ikusten zenuen egoera. Bai. Eta orain momentu honetan nolakoa da? Pasa da denbora, baina, bueno, ikusten genuen ez oso gogorazi ginen lanean, hori oso beldur handirekin, hasi ginen ertetik ateratzen jendea hori gure tabernan, diot. Eta, bueno, lana orduak eta orduak sartzen, udan hori joten zen, lehendabiziko momentuan oso ongi hasi ginen, baina gero, bueno, ikusi dugu, hori turismoa asko jaitsi egin dela, jendea beldurra izan du igotzea alde sarrera, eta orduan gelitu da auzoetan, hori nire kasuan, diot. Eta, bueno, orain pixka bat, horrela, larri zen hori nire taberna adibidez jende asko gaude lanean, beste tabernetan ere horrela dabiltza, eta nik uste dut, hori krisi hau etorri dela gelditzeko eta luzea izango dela. Orduan, zenituen aurre ikuspenak nolabait bete dira? Bai, ni hori oso kezkagarri nengoen hasieran eta orain jarraitzen dut, gero eta gehiago, ez? Bai krisi sanitariogatik eta gero krisi ekonomikoa etorriko delako. Orduan, klaro, orain ikusiko dugu, urrian ja hor daukagu, eta nire ustez, hori, hosteleritzan eta bai beste sektoretan oso gogor ibiliko garela. Orduan, beldurrakin, bai, kana guztiago atera zaizkit hori pentsatzeagatik, estresa galanta. Eta orain berragerraldi asko egoten ari direla eta asko ari da begiratzen, ez? Tabernetako egoerari eta hartzen diren neurriei. Bai, bueno, nik uste dut, bai aldizkari guztietan eta bai telebista guztietan ateratzen ari da jo puntua hor tabernetan, ez? Adibidez, ateratzen da, Ubesa 100 piko kasu ez dakit zer, baina argazki ateratzen dute edo bai Nabarreriako plazan edo bai beste plaza bat. Gertatzen da 100 piko kasu en las escuelas de no sé qué. Eta ere ateratzen dira argazkiak Nabarreria edo kale, eta diozu, ostia, ez dakit zergatik jarri diguten jo puntua hor hosteleritzan, ez? Gaueko hosteleritzan, eguneko hosteleritzan eta hosteleritza guztian, ez, diot. Eta zergatik gertatzen da? Ba ez dakit zergatik manejatzen duten olako datuak, ez? Bai ateratzen zutela ere datu batzuk,
ozio eta juntatzen zuten hor, batzen zuten bai familiako ozioa eta bai osteleritzako ozioa, biak bateratuak, ez? Ez dakit zertarako. Nik uste dut ez dakitela nola gestionatu momentu batzuetan oso zaila dela, eta orduan esaten dute, bueno, emango diogu al tonto útil, ez esaten dena, osteleritzari. Nire puntu horretan dago, Eta zuek zen neurri hartu behar izan dituzue? Bueno, guk hartu ditugu neurri guztiak esan digutenak, ez? Bai maskarilla jarratu guztia, bai maila garbitu, bai aforoa kontenplatu, bai kaleko aforoa kontenplatu, bai orain barran ezin dela egon, guk guzti hori egiten dugu, eta ikusten dugu pandemia goraka jarraitzen duela, ez? Orduan nik uste dut ez dela bakarrikan ostalaritza, bai sektore guztietan gertatzen ari den movida bat dela. Udara ireki duzu abanikoa, ez? Eta bueno, venga, hala, joan atera, gastatu, oporrak egin, eta gero ikusiko gara bueltan, eta orain bueltan ikusten ari gara, ez? Unibertsitatea irekita, institutuak irekitak, haurtzaindegiak irekitak, eta neurriak oso gutxi daude hor, adibidez. Zenbat irakasle hartu dituzte berriak kontrolatzeko guzti hori. Zenbat jende dago patioan, institutuetan hor begiratzen, guk egon behar gara, arratu guztia behiratzen jendea maskerilla egoteko, ez ateratzeko edariekin eta bernatik, ez no seke, ez... Eta hor besteetan, ez? Eta lortzen duzu guzti hori kontrolatzea? Azkenean isunen bilez lortzen nahi dira, baina, klaro, heldu gara jo puntu batera hor, izunak eta izunak eta izunak eta izunak, eta, oie, hostia, lasai. Osea, kontzientzia hemen, dekretoa egin zuten egun batetik bestera. Osea, gurekin kontatu gabe, venga, pues ala, hosteleria, ala. Orduan, batean jaso zenuten ez, bete behar zen dituzten... Arauak, bai, horrela. Momentu batetik, hori, oie, que se está comentando, que ari dira izketan, hori, WhatsApp guztiak erretzen, ez, baditut WhatsApp bat, alde zarrekoa, beste bat nire kalekoa, beste bat Iruñarlokoa, eta dena, como, hostia, que se está filtrando, no sé qué, anapekoa deitzen ere, Orduan zuen artean, nolakoa da giroa ostalarien artean? Bueno, orain batutzen ari gara, zen hori ikusi dugu, neurriak ez direla, osea, ez ditugu asko ulertzen, ez? Ezin dugu ikusi institutuetan horrelako arauak egotea, eta gurean baitare edo itxitak, ez? Orduan diozu, nola egin genezake hau, batzuk lan egiteko eta besteak ere, jendea baditu bere enpresak, bere etxeak hor kredituen sartuta, langileak, batzuk itxi beharra, beste batzuk ez dakigun nola egingo dituzten gauzak urrian, ez abenduan, ez azaroan, ez inon. Beldur hori, inorrek ez ditzu esaten, hau horrela doa. Nola egin behar ditugun gauzak, nola egin behar ditugun neurri hauek, kontatu gabe eta zer esan gabe, venga, toma, dekretazo, la pista. Horren zuen, ustez zer egin beharko litzateke? Zeintzuk izango lirateke neurri egokiak edo? Osteleritzalako? Bai. Hombre, lehendabiziko hitz egin, ez? Osea, hitz egin behar ditugu bai udaletxearekin eta bai Nafar gobernuarekin. Ze arauak eta ze neurriak hartu behar diren. Eta itxialdiak egon behar baldin badira gaueko tabernetarako, lehendabiziko egin beharko dituzu ze protekzioa ematen diezun jende horri, ez? Ze protekzioa zen, zu kaleratzen dituzu 5 langile adibidez taberna batean. Eta hasi, derpente, que se itxi behar duzue, baina eta segiten du jende honekin. Eta lokairuak nor oraintzen du. Eta seguruak, eta kreditoak, eta dena, hori egin zuten lehendabiziko artean, baina orain, ez? Eta orduan neurri guzti horiek nola egiten duzu konpondu. Eta jende asko dago orain egoera horretan agian batean lanik gabe aurkitu dela, taberna itxi behar izan duela. Claro, baina ez dakizu nola, zer egiten duzu, adibidez, esate dizute, bihar telebista itxi beharko duzue. Zeren neurriak ez dituzue betetzen, eta nola izten dugu, zer egiten duzuen nirekin. Kanpolatzen nauzue edo nago limbo batean, limbo juridiko batean. Orduan hori gertatzen da, limbo juridiko batean daudela. Ez duzue erterik edo bai edo nolakoak diren, ez? Hartu genituen kreditu horiek, ja gastatu egin ditugu, gehiengoak. Osea, esan zigute, bueno, vamos a hacer unos créditos, kredito ICO, eta horrela laguntzak izango dituzute, behin osongi, ja kredito gastatuta, eta orain zer? Nola jarraitzen dugu bide hau? Orduan zuek baduzu pentsatuta ezakit, etorkizunera begira, nola jokatuko duzu edo zen?
egin dezakezue? Gure kasuaren arabera, ni badakit zenbaki hauek ikusita, udalako zenbakiak ikusita, orain gutxiagora joango garela, hori segura eski, zen notza etortzen danean, jendea ere etxan gelditzen da. Turismoa ez da bat ere etorriko, orduan, eta gaua eta horrela, kubata momentua hori ja galduta dago ere, orduan, diru horrekin ni badakit zen neurriak hartu behar ditudan, eta hori esan nahi du, lanpostuak soberan ditu dela, gutxitu behar ditu dela, orduan, klaro, oso gitzen daukan ni enpresa, eta orduan egin beharko dut argaldu. Hori ni eta taberna guztiak, ez? Orduan, klaro. Eta hori ez gertatzeko, ez? Zer egin beharko litzateke? Hori ja ez dauka bueltarik, ez. Ez nire arloan eta ez, ja kanpaina bukatu da, udako kanpaina bukatu da. Bai hemen eta bai kostaldean eta bai leku guztietan, ez? Demagun nik uste dut, orain ikusiko ditugula orain urrian, zenbat lanpostu galdu diren hosteleritzako arloan. Bai hoteletan, bai enpresa distribuidora, bai tabernak, restauranteak, holako jatetxeak, holako gauzetan, ez? Baina ni zenbaki ederra ematen diote, Sei zifrakoa fijo. Gabonetan ez duzu uste agian ezakit jendea gehiago animatuko dela. Azken finean ez, zerbait gustatzen bazaizu eta ohitura baduzu, neurri desberdinekin eta agian ohiturak aldatuta. Ja, baina nik uste dut orain izan baldin bada kurbatura handi bat edo 300 kasu daramagu egunean, ez gutxi gora bera, holako zerbait. Hori ikusten baldin bada orain, ikusi abenduan nola izango den. Juntatuko bai dira gripe arrunta bestearekin. Gero katarro ez dakit zer, ez dakit nor. Eta egongo dira enpresen baskariak edo enpresen afariak, zu juntatuko zara zure familia guztiarekin, gauzarra egongo da, nik uste dut ezet. Nik uste dut ezet. Orduan noiz arte eutxi daiteke ez, taberna bat baduzu, noiz arte eutxi dezakezu alako egoera batean? Neurriak hartzen ez baldin badituzu, nik uste du, azkenean giltzak emango dituzula estatuari, no me da. Seguntasen neurriak jarraitzen dituzeten, foroa jarraitzen baldin badu 50-ean, kalean ezin baldin bada edan eta holako gauzekin, oso gutxi. Terraza dituztena, salbatuko dute, baina hotza azten danean ere, terrazarekin kontu, zi. Agian mantak. Claro, ez dakit, igual hemen auzoetan usten ari dira pixka bat hori kaleetan zerbait jartzea, Iruñen adibidez jarri utzi zioten bakarrik San Nikolas eta San Gregorioko kaleeta. Beste guztiak oraindik itxoiten ari gara aber zerbait esaten duten, jarri zazu hemen, edo Ciudadelan, edo ez dakit zen. Egoera nahiko larria da, ez? Bai, nik uste dut 6 tabernatik bat itxiko duela Iruñerrian. Urgentea da, ez? Neurriak alik eta azkarren. Bai, klaro. Badago ere, ez bakarrik hosteleritzan ari nahi zitzaiten, baina hori darama ere kooperatiba, klaro, galderak hasiko da izaten. Makro ez dakit nola izango den, baina, enpresa handia dira, eta gero distribuidorak ere, asko daude hor ere kolokan, klaro, azkenean daukazu 5-6 kamioneta, 30 langile, distribuzioa, ez dakit zer, guzti horiek ere dabiltza, ostia, kontuz, Eta aipatu duzu, ostalariak ez egoera honen arira, gehiago agian batu zaretela, ez, zuen artean, egoera dela eta lortu duzu ezakit udaletxearekin harremanetan egotea eta zuen iritziak, ez, edo proposatzen? Momentuz oraindik ari gara lanean, zeren hor bai jartzen garela, hosteleritzan daude kaleak, lehendabiziko kaleak, kale ezberdinak. Eta kale ezberdinetan jende ezberdina eta nagusi ezberdinak. Gero dago gaueko hosteleritza, eguneko hosteleritza, terraza dituenak, terrazak ez dituenak eta jatetxeak. Hori batutzea oso zaila da. Orduan, poliki ari gara pixka bat arlo batean lanean. Eta gero, politikak ez dira berdinak udaletxean, Nafar gobernuan edo beste arloetan, eta gero estatu gobernuak. Hori esan nahi du, erteak egiten dituela estatuak. Terrazak ematen dituela udaletxeak. Eta neurriak, hori, aforoak eta hori, Nafar gobernuak ematen dituela. Orduan,
lehendabiziko batu behar zara eta gero hitz egin bakoitzarekin gauza bat, ez? Nafar gobernuekin zertxo bait ari dela hitz egiten bai gaueko osteleritzaz, ba hori itxialdiak nola egin eta ez dakitze, baina claro, horrela pizka bat dabil eta guztietan ba hori eske legediak oraindik ez dakigu. Ez dakigu erteak irango duten abendura arte edo apirila arte. Ez dakigu ezer, ez. Horren premiarekin lehendabiziko gu batu, bakoitza gutxi gora bera ikusi aber ze neurriak hartu behar dituen, laguntza eta iaia ba horrela egotea psikiatra moduan, ez? Gure artean era ba hori, azkenean entzun, aber bakoitza nola doan. Eta gero bai neurriak zer hartuko ditugu, ba horretan oraindikan ibiltzen ari gara. Orduan agian hobe litzateke ez ere guztia pertsona bat, edo entitate baten esku. Bai, daude hiru enpresa, hiru enpresa ez, hiru asoziazio hosteleritzakoak. Orduan beraiekin hizketan ari gara eta beraien artean ere liskarrak izan zituzten beste mobidengatik eta orain bat utzen ari dira, ba hori holako gauzak hitz egiteko, ez. Azken finean ez, egoera honetan. Bai, egoera honetan holako gauzak egin behar dira. Azkenan tabernari asko gaude hemen, lanpostu asko daude jokoan eta orduan, denak nahi dugu hau egoera hau murriztea, baina lan egitea ere, ez? Eta aber nola egin liteke. Eta herritarren artean, ez dakit zer somatzen duzue, ze giro dago, ez? Pues denetarik, bai. Ni adibidez bai hitz egiten dudala Alde Zaharreko jende askorekin eta bai auzoan badaude batzuk, hori, Twitterren edo aldizkarietan irakurtzen baldin badituzu komentarioak ikusten duzu denetarik, ez? Ostaleritzako jende hau, beti izan da unos careros, que se jodan olako gauzak, eta beste batzuk beste moduan, ez? Bai, denetari dago, herri honetan enbidia edo liskarrak izan dituzulako edo olako zerbait, baina bai, denetari. Denaen, tabernak izten hasten badira konturatuko gara gu ere, ez? Guri eragingo digu herritar bezala. Bai, denetari, nik azkenean hau ikusten dut, enpresak edo lanbideak lagune bezala edo, ez, arraindegi bat, edo niri pena baten diten eta edo zer gauza izten denean, ez? Ostia, hor ilusio bat dago jarrita, lanpostu batzuk daude jarrita, eta holako gauzak ikustean, bai, pena asko ematen dit. Ez gara konturatzen, ez? Bai, ez dakit hori, ez dugu erabiltzen empatia holako zerbait bestearekin, ez? Eta orduan, que se jodan, denetari dago, hosteleritzan edo fruteria batean dago jende ona, jende txarra eta denetari, hosteleritzan berdin. Nik ez naiz holako gauzetaz posten, ez? Ostia, pena baten dit, bai. Gaina gauden egoeran, ez? Agian beharrez balitzatek ere empatia izatea pixkat. Bai, horregatik handiot, norbaitek gaizki egiten baldin baditu gauzak, isunak eta bai, nahi baldin baduzu, kartas al director delakoa, baina horrela gratuituki, venga, hala, vamos a darle cera a este, zakite ez dut ulertzen. Agian da ezagutzen ez dutelako, ez? Egoera, esan nahi dut, lehenengo eskutik ezagutzen baduzu. Bai, izan liteke, ni igual, hemen bai, ni hosteleritzakoa naiz, baina, ere empatikoki nago beste sektorekin, ez? Badakit ez dela bakarrik hosteleritzan, denda txikiak, arropa asko dendeak, pena asko ematen didate ere, zen asko itxiko dute. Ferreteria, igual, baita ere, denetarik, eske egongo da denetarik. Azkenean jendea, gordetzen nahi da dirua ere, por si acaso, diru hori mugitzen ez baldin bada, kadena ez du jarraitzen, konsumo kadena jarraitu beharra da. Eta pentsatu duzu, agian nolabait ezakit berrikuntzaren bat edo zerbait berritza ez, agian ezakit pixkat formatua edo sistema aldatzea. Sistema aldatzea? Bai, jatetxen kasuan ez, etxera eramatea. Hori pentsatuan neukan bai lehendabiziko hasieran, baina hori nik adibidez ezingo dut. Murriztu behar dut hainbeste plangintza, hori, zuek atera batzara, kalera garbitzera, barruan garbitzera, bainoak garbitzera. Edaria eraman behar duzu maietara, gero jaso, gero garbitu. Eta horretarako, egin behar baldin badugu guzti hori, ibili behar zara korrika.
gutxi batzuen eskura, ez? Gelditzen Bai, da. osea, azkenean ematen duena dirua kubata edo gin tonic bat edo lako zerbait, hori ematen du hori etekin asko, ez? Bokaio bat eta kafe bat, ez du ematen hain beste. Ja behar duzu sukaldari bat, behar duzu platerra pintxorako, behar duzu servilleta, behar duzu... Osea, dira gauza, baina hori, etekina ematen du kubata. Eta kubata gabe, pues hori. Badirua ez da inbesterako. Eta jatetxetan berdin. Osea, azkenean ez da berdin arroz para llevar edo lako zerbait egitea 12 kroketa baino. Ja, noski. Komplikado. Orduan, egoera zaila. Ba, egun jarraituko dugu gure kasuan gauden moduan, horrela, zikinen moduan, eta hori. Neurriak hartuta hori bai, eta ber, claro, nik esaten nion langilei, claro, azkenean nik ez dudana nahi mendikan hori neguko paga ezin pagatzea, adibidez, osea, horretarako neurriak hartu beharra. Suposatzen dut langileek ere ulertuko dutela egoera. Bai, baina hori nik ezin diet esan beste zure dirua da, tio, edo nire dirua da. Nik ez kobratzea berdin dit, baina hostia. Bueno, ez dakit ja bukatzeko mezuren bat bidaltzea gustatuko litzaizuken edo zerbait esan nahiko zenuken. Bueno, espero dut hori jende guztia, gaizki pasatzen nahi den jende guztia, izatea bakuna ja, lehen mesedez, ea ber, holakotan zerbait lortzen dugun, ez? Baina, bueno, agarrarse los machos, esaten den moduan. Ba, animo asko. Dale, mila esker. Eta eskerrik asko etortzeagatik. Zuri. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Administrazioan euskaraz taldetik Joseba Otano etorri da orain gurekin platoan egotera. Kaixo, Joseba? Egunon. Zer moduz? Ongi. Zuek orain administrazioan euskaraz taldetik ateratzen duten ohar bat, ez? Nolabait Iruñeko haur eskolen kontuen harira, eta zein da zuen balorazioa gertatu denaz? Gertatu dena, nolabai Iruñeko udalak asmoa zuela euskarazko eskaintza murriztu egin du, eskaintza murriztu egin du, eta eskaera ere jaitsi egin da, baina gure balorazioa da udalak eragin duela hori. Orduan, eskaria jaistearena nolabait ondorio bat izan dela udalak hartu dituen... Noski, ez badago eskaintzarik, auzo gehienetan ez dago eskaintzarik, murriztu egin da, jendeak zer egin behar du, puntatu dagoenera, eta hori gertatu da. Hala ere, zenbait, haur eskola batean uste dut ez euskarazko plazak soberan gelditu ziren? Txantrean eta Arrotxapean, Alde Sarrean eta San Jorgen nolabait euskaraz eta erderaz izan da eskaintza eta nolabait izan da lehia hizkuntzen artean. Txantrean garbi irabazi du euskarazko eskaerak. Bi haur eskola dira gaztelaniaz, bat gaztelania eta inglesa zerbait, zertxoait ez gehiagi, eta bi horrela, eta bat euskaraz ez, eta euskarazkoak irabazi du garbi, eta 18 eskaera, beste bien artean 24, eta 18 eta 24, garbi irabazi izan da garbia ez. Baina, aur gutxi dagoenez, 12 plaza geratu dira libre. Baina... Zuen iritzez nolabait gaizki eskaini dira, ez? Toki okerretan, ala... Printzipioz eskaera dago toki guztietan eta eskaintza eskaeraren azpiti dago.
baina justu euskarazko haurreskola bakarra dago, ume gutxien dagoen tokian. Horren beharko litzateke haurreskola guztietan, nola? Bueno, Ala auzo bakoitzean, ez, agian? Auzo guztietan zabaldu beharko litzateke eskaintza. Eta orduan ikusiko litzateke benetan zer nahi duten gurasoek. Zer ikusten da, bi hizkuntzako eskaintza dagoen tokietan, euskarazko eskaera ongi geratzen da. Ongi geratu da Arrotxapean, murriztu da, lehen zen haurreskola eta horren erdia, horren ondorioz, erderazko eskaria izan dira gehiago. Baina izan da horren ondorioz, bestela, hor 47 eskaera izan dira, eta oso goiz ederren garbi gelo ereduari irabazi dio, ez? Eta, alde zarrean, gehiago izan dira euskarazko eskaera, San Jorgenez, baina arazorik ez adarra lortzeko. Txantrean irabazi da garbi, baina etxo bakoitzen, bigarren Zabalgunean, hemendik aurrera Arrosadian edo Donibanen, eskerarik ez bada izango, nori irabazi behar du ba. Dena den, zenbait guraso saiatu ziren herri haurreskola bat aurrera ateratzen, eta ez zuten lortu. Horrek ere zesan nahi du edo, zergatik gertatu da? Alde batetik antolatzeko arazo handiak izan zituzten, zer justo erdian sartu zen konfinamendua, eta gero ja konfinamendu bukatu zenean, ja horre matrikulazioa egina zegoen. Gero ongi planteatu zuten, saiatu ziren, Berriozarren, baina oso garestia zen, gurasoek auzotik atera behar zuten. Azkenean horre matrikulazioak ikusita, ematen du ez zela oso proiektu logikoa zer. Amai plaza baldin bat zeuden Txantrean, Berriozarren haurreskola bat sortzen saiatzea, saiatu ziren, baina garbi geratzen da gurasoen nahiago dutela auzoan, zer haurrak oso txikiak dira, eta abantailak guztiak haurreskola ondoan baldin badago. Horren prioritatea ematen diote gehiago, garbi. Eta, hori botere badaki. Hala ere, mobilizatu zitezken ere, ez, auzoka? Mobilizazioak izan ziren Iruña mailan, baina nik uste dut arrakasta gehiago izan daiteke auzuz auzo mobilizatzen badira, ez? Eta auzo honetan nahi dugu kitxo. Horrela egin zen Alde Zarrean, horrela egin zen Arrotxapean, orduan izan zen arrakasta. Ez dut erraz izango denik, gainera Navarra Sumarekin, baina beti epe luzerako borroka dira, ez? Eta gurasoak lotu daitezke askoz hobeto planteatzen bada hemen, auzo honetan nahi dugu, eta ez auskalonon. Dena den ere, agian askok pentsatzen dute ez, etapa bat bezala dela, urte gutxi, eta orduan, agian ez, horregatik ez zaio hainbeste atentzio ematen. Gero ez, nahiz eta agian haurreskola erdaraz izan, gero eskolan euskaraz... Gero alda daiteke planteamendua ez, baina kontua da, batez ere, arazo nagusia da, ume oso txikia dela. Eta guraso lan egiten badute, jarri behar dute haurreskola batean. Eta plaza guztia beteta ere, guraso batzu geratzen dira kanpoan, eta lortu behar da, ala edo nola, aurra sartzea. Eta hori da arazo nagusia, ez? Orduan nolabait, gero udalak ematen dituen datuak, ez? Euskararen eskaria ez dela handia, eta uste duzu nolabait pixkat manipulatuta edo dagoela. Erabat. Eskaintzarik ez badago. Orduan ezin da baloratu, ez? Zenbatekoa den... Bakarri baloratu daiteke lehia izan den tokietan. Eta lehia izan den tokietan euskaraz da gaizki geratu. Eta, Txantrean Amai plaza. Amai plaza, baita ere, gelo egun zentin geratu ziren Amai plaza bete gabe. Txantrean, ez dago aurrik. Orduan ez da hizkuntzagatik baizik eta beste faktore batzuengatik. Txantrean bai. Baina orokorrean alderantziz gertatzen da, guraso asko geratzen dira kanpoan. Baina gurasoak ez daude pres, oso batetik bestera joteko. Ulergarria da ere, Bai. Eta hurrengo urtera begira, zer uste duzu egin beharko litzatekeela?
borrokan jarritu, bai, hori ziur. Eta ziurazki planteatu behar dira borrokak, batez ere arrosadian kenduko da, hor euskalgintza indartsu dago, zerbait egiteko bai, Donibanen berdin desagertuko da, hor planteatu behar da, arrotxapean ere, txenez bat izateko, eta erdia, eta, baldintza badira beste usoetan, baina, euskalgintza antolatuta dago Iruña mailan, eta auzo guztietan aldi berean bultzatzele izan behar badu, ez du erraza, baina ematen du agian lehentasuna dute, agian beste lehentasun bada Lezkairon egin behar dute haur-eskola bat, eta hor dago, borroka zegoen lehen, orain garbi dago ezin den asmoa, agintarien asmoa, izango da erderaz jartza, agian ingelesarekin, hobeto geratzeko. Orduan gurasoak antolatu beharko lirateke, urrengo urtera, urrengo kurtsora begira. Gurasoak antolatza ez da erraza, gurasoak aldatzen dira urte batetik bestera, eta ez dute elkar ezagutzen, azken batean Iruñeko euskalgintzak zuzentzen du borroka hori, aurkitu behar dira, gurasoak aurkitu dira aurten, baina arazoak izan dira, baina nik uste dut batez ere auzo egin behar dela, ez borroka. Denen aurtengoa eta gero agian ere pixkat desanimatu da, ez, giroa? Ikusi egin beharko da, nik uste dut gutxienez borroka egin dela, eta gurasoak asko implikatu direla, nahiz eta azkenean amore eman, zer batzuek borroka egin ondoren aukeratu zuten gaztelania, baina errepika daiteke, errepikatu behar da, nahiz eta frutok agian ez izan datorren urtean, auskalo noiz. Orduan uste duzu batzuek nahiz eta amore eman urrengo urtean agian berriz hartu dezaketela borroka hori? Kontua da oso etapa laburra dela. Bi urtetan, oraingo gurasoak ja ez dira gurasoak dira, baina beste etapa baten ja ere haur-eskoletan. Orduan, gurasoak ja urtetik urtera aldatzen dira. Eta batzuetan, nahiz eta ja aurra hasi, borroka horretan sartuta egon dira batzuk laguntzeko, baina justu implikatuak harrapatzea, aldatzen dira urtero. Nagian elkartasuna, ez? Izan beharko litzateke ere... Bai, beharrezkoa da implikatuak aurkitzea, ez? Batzuk justu urte honetan badugu aurre eta gu nahi dugu. Zer bestela, ez baduzu hori aurkitzen, baina hori badago, beti. Dena nagian oraingo egoerak, ez? Pandemiarekin eta pixka bat zaitzen du guztia. Mobilizazioak egiteko momentuan, segurtasun neurria bete behar dira, baina gehiago konfinamendua izan zen. Orduan bakoitza etxean geratu behar zuen, eta antolatzeko badira WhatsAppak, badira posta elektronikoak, eta baina ez da gauza bera. Orduan itxaropena duzuea urrengo urtean gora aldatu daitekeen, ala behintzat auzoetan sortu daitezken taldea? Udalaren asmoa da, arrosadiatik eta Donibanetik euskarara desagertzea, ziurazki hori gertatuko da, eta hori izango da aldaketa bakarra. Baina, itxaropena borrokan segitzeko, bai, uste dut egin behar dela, ziurazki egingo da, eta fruituak iritsiko dira, baina auskalo noiz. Baina iritsiko dira. Bai, nik uste dut. Bai, azken batean presioa konstantea baldin bada, lortzen da. Baina nahiko konstante izan behar da, ez? Kontua da hori esan duzuna, ez? Gurasoak aldatzen badira beti, zaila dela. Bai, auzo, Aldezarrean kanpaina egin zenean, guraso batzuk baziren, baina batez ere izan zen auzo implikatu zena. Nolabait, auzo implikatzen bada, dentariak, auzo elkarteak, beste elkarte batzuk, sumatzen da eskaera badagoela, ez? Nolabait, horrelako giroa baldin badago, egin daitezke auzo gauzak, eta, hori izango litzateke... Pentsa daiteke orain blokeoa dagoela, baina ez da betiko izango. Naiz eta arazo bat dagoen, Zitzailer dalduna finko bihurtzen badira,
gero plantilla arazo izango da. Baina, bueno, hori konpondu beharko du udalak. Bere arazoa da. Berak sortzen badu arazoa, gero berak konpondu beharko du. Orduan pausoz, ez? Bueno, borroka eta bueno, hori da izango da edo bihurtuko da arazo teknikoa, baina hor konpondu beharko da nola bai. Hala ere uste dut borroka baldin bada frutuak lortuko direla. Ezakit ja bukatzeko zerbait gehiago aipatu nahiko zenukeen, ala mezuren bat azpimarratu? Bueno, bai, udalak aldaketak egiteko eman duen arrazoia esan da epai bat bete behar zuela. Epai hori eman zen, erranez, hasiera honen taldeak egin zuen aldaketa zela legala, haiek eskumenik ez zutelako, Nafarroako Gobernuaren eskumena zela, baina zer gertatu da aurten, ez bakarri bi haurreskola itzuli direla lehengo eredutara, baizik eta Goizeder haurreskolan Arrotxapean baita ere aldatu da, eta egin du udalak lasai asko, ez? Orduan, zertan ari dira. Zer den legalitatea? Nahi dutena egiten dute, epaiek baita ere erabakitzen dute nahi dutena. Eta gero praktika dago, Euskaren aurka dena da baliogarria eta kitxo. Esan duzun bezala, antolatzea ez, tokatzen da eta borrokatzea. Bai. Ziur aski ez bakarrik gaur eskolen mailan, zer azken batean eskaera baitere baldintzatuta dago beste mailetan. Kontua da, toki askotan lortu da de eredua, baina ez dago hori ere gauza guztietan, eta noski, beti... Borroka desberdinak. Bai, batez ere planteatu da hor eskoletan, hor utxunean abariagoa zelako, baina, uste dut, nahiko orokorra dela maila guztietan hiri osoan, ez? Ikusi beharko da, ez? Nola doan evoluzionatzen? Bai, ikusiko dugu, segitzen badugu bizire, ikusiko dugu. Bai, mila esker, Joseba, etortzeagatik honi buruz hitz egitera gurekin. Bale, eskerrik asko zuei. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Bukatzeko, astelehen arruntak kantuarekin utziko zaituztegu, baina lehenago aipamen bat egin nahiko genuke Xaloa Telebistako kolaboratzaile izan zen Regino Aiesaren familiari gure doluminak emateko. Mila esker egoteagatik eta hurrengora arte. Hau bai astelen arrunta, hiri grisaren magalean, semaforoak tardarka, korria zure Espainetan, kafea beti ebakia, alboko tabernaren barran ederto saldu ziguten, asfaltoaren sukarra. Begia itxita, 3 segunduko amets laburra. Konturatu zara, gaur bai, gaur dela eguna, eta mundua biraka,
goizetik gauera, izarrak tatuajean dantzan zure besoetan, eta urrutira begira harrapatzen zaitu danean, bizitza azkarregi doa, bizitza azkarregi doa. Konturatu zara gaur bai, gaur dela eguna, gaur dela eguna. Eta mundua biraka, goizetik gauera, izarrak tatuajean dantzan zure besoetan, eta urrutira begira harrapatzen zaitu danean, bizitza azkarregi doa, bizitza azkarregi doa. Eta mundua biraka,